Goizeko 5:41 pronostikoak hautsiz, irabazi egin diete Zabalak eta Martijak 22:15 altuna eta Ezkurdiari binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 10. jardunaldiko norgehiagoka izan da. Azpeitiako Izarraiz pilota lekuan jokatu da eta aipatu moduan Naiarako aurrelariarentzat eta Etxeberriko atzelariarentzat izan da garaipena. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik altunak eta Ezkurdiak galdu egin zutela Luzaiden Elordi eta Zabaletaren aurka 22 eta 21 eta emaitza berberarekin galdu zuten Zabalak eta Martijak Peio Etxeberria eta Errezustaren aurka, kasu honetan Logroñoko Adarraga pilotalekuan, eta honen bestez bibikoteentzat gaurko norgehiagoka funtsezkoa zen, oso garrantzitsua, eta hasieran 3-0 aurreratu dira Zabala eta Martija. Egia esan Javi Zabalak hasiera aparta eman dio norgehiagokari, lehenengo 3 tantuetan zehazki esango dugu. Julen Martijak ez du pilotakada bakar bat ere jo behar izan, dena Zabalak egin du, edo Ezkurdiak edo altunak galdu, baina hortikan aurrera oso bestelako partida ikusi dugu. Julen Martija oso irregular atzeko kuadro horietan, ezin pilota arrotu, pilota asko ere txapapera botatzen, ez gaitzauzka ohituta Julen Martijak horretara, baina gaurkoan horixe gertatu zaio Etxeberriko atzelariari, eta horrekin batera Zabala ere hasieran ez dugu askotan sartzen ikusi, Jokinek oso inteligente, oso praktiko jokatu du, baina ez dute aldea gehiago murrizterik izan eta 11:05 iritsi dira. Hala ere 11:05 horretatik aurrera, Julen Martijak beste maila bat eman du. Askoz ere hobeto ibili da, askoz ere berme handiago eman du atzetik, eta gainera 4., 5. kuadro inguruan zituen pilota horiek bikain baliatu ditu. Joseba Ezkurdiari askotan sartu dio ezkerrorman pilota, badakigu Josebari zenbat kostatzen zaion ezkerrorman pilota sartu ezkero eustea, edozeinik kostatzen zaio, baina aurrelari bati batez ere aireko joko hori hain barneratua duenean eta bere ona ez den esku horrekin edo ematen dionean beti gehiago gaiztotzen dira pilotak eta aurrelari aurkariari abagune gehiago ematen zaizkio, hori gertatu zaio, eta gero horiek Zabalak bikain baliatu ditu. Gainera hori bakarrik ez, lehenengo zatian 11:05 hori noski ondorio baten erruz izan da, eta ondorio hori Jokin altuna izan da, ez? Azken finean Julen Martijak pilota asko entregatu dizkio, Jokinek baliatu ahal izan ditu eta horregatik aurreratu dira, baina bigarren zatian ez du inolako abagunerik izan amezketako aurrelariak, dena Zabala eta Martijarena izan da. 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, baina hala ere partidaren lehen zatiak eta bigarrenak ez dute inolako zerikusirik izan, eta hori noski egin batean Julen Martijaren gorakadaren ondorioz etorri da, ez? Hasiera horretan Julenek pilota dezente galdu ditu, ez dakit gozakaitz edo hasia izango zen, baina gerora berriro ere gozatzen hasi da. Gainera Ezkurdiaren aurkako partidak Julen Martija bezalako atzelariarentzat oso garrantzitsuak dira, izan ere berez ez dira jotzaileak, normalean jotzaileen aurka jokatzen dute, baina Joseba bera ere ez da jotzailea, gainera aurrelaria, eta noski teoria mailan behintzat Martijak dominatu beharko zukeen atzeko kuadroetan norgehiagoka. Hau bigarren zatian alaxe egin du, 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, Jokinek ere tanto on batzuk egin ditu, baina pilota dezente ere galdu. Joseba oso akituta iritsi da bigarren etenaldi horretara, esan lehenengo zatia nik uste oso gogorra egin zaiola Arbizuko aurrelariari, eta bigarren eten horretan erabat ezinean ikusi dugu Martijak asko dominatu du, aurrera joaten saiatzen zen, baina ez zen nahikoa. Zabalak ere ikeragarri bortxatu ditu, 18 eta 15 aurreratu dira, eta azkenerako ez dute tanturik egiterik izan. Egia esan aipagarria izan da gaurkoan Julen Martijaren lana, ez da bat ere finasi, baina ez du konfiantza galdu, partidari aurrera begiratu dio, eta naiz eta aldearekin galtzen joan diren, alaxe izan baita aldearekin galtzen joan dira, Julen Martijak beti hortxe jarraitu du, beti aurpegia emanez,
eta egia esan hori funtsezkoa da bikotearen zate, Javi Zabala ere oso fin ikusi dugu, egia da beretzako ere, partida hauek ez direla bat ere errazak, bere ezaugarriengatik, joko azkarra egitea gustatzen zaio, baina ikusten ari gara, baita ere tanto alantzerako garaian zenolako doaiak dituen, eta egia esan horrela jarraitu ezkero Javi Zabala ere askotan ikusiko dugu testu inguru hauetan. Aipatu bezala azkenerako 22 eta 15, gogora ezagun Altunak eta Ezkurdiak 4 puntu dituztela, eta 4 punturekin jarraituko dutela, 5. eskuratu dute Zabalak eta Martijak. Gogora ezagun beraz, Zabalak eta Martijak 22, Altunak eta Ezkurdiak 15 Azpeitian.